Nik herri babenaz, eta mendiolako naz. Biziketan iritzi asko guztian jat, eta noizien behin horako erronkak itxia baitxa. Eta azkena izan da, ez dakit zehazki mendiolatik, baina bai etxe ingurutik, Lunada igo dozu, bestiak beste. Lunada da Kantabria eta Burgos artean dauen mendixa. 200 kilometro. Bai, etxetik urte nintzen eta etxera heldu zitzen. Hori izan naukon helburua. Eta bai, beder nahi nagoen horako zerbait luzia edo urtero itzen dugu, urtero, ja, bendala bat urte edo janginen lagozera, hemendik eta, sortzi 10 lagun, eta horrek urtien turmaletera. Eta nahi nagoen zehorzetaz, korrilo joaten, eta nion duen, nahi nagoen dana nik bakarrikia. Eta ez duen, nizenean nagoen buelta bat eta pentsanan hori azaldi zen meta polis bat heltzeko. Zenbateko desnibela izan zen, Iker? 2000 eta piku, ez da laureun. Nik aipatu dut Lunada, eta baina ziklismoan dabiltzenak, ziklismoan edo biziketan ibiltzia guzteko dakoinak, Lunada, Karakol, Pikon Blanco, Espainiako buelta antxe bukatu da, Alizaz, horrei danak pak baten sartu eta urten zen alako etapatzar bat. Bai. Baina esan gura dut, hori dana egun bakarrian itxeko etxetik urten da etxera helduta, ez dakit aparteko entrenamenduak behar dira, buru gogorra izan bida, pentsatzen du baiet. Gogorra bai, eta batez begun ez ohituta egunten biziketa gainera. Eta alatabe nina ohituta, eta alatabe hasi jaten hemen errosamentu bat zelan, eta niko txartu pasauna bain. Hasi jaten erretez den aporra eta niko korra izan zen. Eta hori, geixen egun gizarena da ohituta, baina ez da ohituta egon aljatu pasau. Igual ez dagoetun pentsauta gauza, ni ohitu eta baina, baina nago ohituta egintzera, hori 6-7 ordu, horren beste ordu bikoitza ez. Urte ematen ez dakit 15. Eta bakarrik joan da, arrisku hori da, ez? Norbera bakarrik baldin bagoia, lasai ibiltzen da bere ritmora, baina ez dako ningo laguntzarik? Ez nago ningo. Bukaeran faltako jaten nien 41 kilometro, mainariara etorri zen arragia, baina saurtiro hartina bandana bakarrik. Bai, erredurak bai eta nekie baita, baina mainaria heldu eta ondiokan be, urkiola igoteko gai izan zitzen. Bai, alzango duen, baina egon hauen. Gustora geratu zinen erronki egin da? Bai, batez betxera jo nintzen. Bai, gero itxizuzten oso baldauta, gau horretan ez nagoen apenas lorik ezin nagoen lo. Nagoen kantzauta eta tripaketa bai, dana txarto. Aurten, aurretik indituzu, larrau, indozu quebrantahuesos, indozu Lagos de Kodankokako klasikak, oda klasika salia, zarela. Purito doi, no. Eta purito, zagontzut, klasika guztoko dituzu. Bai da, jarte objektibo moduen eta ibili eta saiatu izan aldan eta onduen. Horretik bai gestatu gina guen. Baina esan gutzu dena da, ez dela, 15 ordu biziketan iteko aurretiko lako proba luziak egin behar dituzu, bestela ez dako zentzurik. Ez, hombre. Nahiz eta horrekin totu garantizetan horrelako luze baten hain, ez da gehitze.
nire ustez, ja, hain usi izen da, oso zaila disfrutetik. Hori galdetu behar notzun, ze puntutaraino iten da disfrutau adibidez quebranta huesos baten, zure kasuan, edo oin indozun 200 kilometroko honetan? Eski da oso desberdina. Niri ja behin 7 ordutatik gora eta ja egiten galarriko traben luze edo ez nazkuten gustora. Eta zergatik egiten dituzu? Ez da beti, objetibo mugen jartzen dutelako eta gero gustora ja bukatzen duten nire. Baina, momentuen ba igual, quebranta huesos baten, ebizadak eixau sufritzen duzula eta más, eso es fuertia, igual zure kapazitatetik altua eta horren gizau zure sufritzen. Eta oso ez, lasai xau, baina lasai xau fan, ja, momentu bat eltzen da ja... Nahikua. Bai, porque aztegatu, adibidez, rosamentuak eta horre eta tripak eta bai, eta hori, 6-5 horretan, bueno, ez da igual, bai, baina nire jalpasetan, igual... Hore. Orduan, miserixia haue pasautakoa zara, adibidez, marmot horretan, ze pasau zan nigaz? Bai, urten zan... Anunziota zauen, ugaldi txarren bizagoela. Eta ez ziren etxian geratu? Ez, eta... Ginen... Arreba eta bisok, eta... Urten gauen... Eta... Jarraitu gauen... Bueno, bakoitzak bere parretik izagoen, Eta... Nik ulortu nahan bukatzia, Baina arrebila izartu zotzien... Autobusien, zagoelako... Niko txarto. Bukatu zeben, baina miserixia pasauta. Bai, han egon nintzen han gero bukatuta han puntan bastante denpora mediko ekintelan rekuperetan nintzen. Baina artian beha aurten, zeure kabuz, bueltau zara leku berera. Bai, nahi nahuen, berez olako proba bat da nire geixen guztoko patena edo lan. Hauko, rekorri bat lan niri geixen guztotan jaten modukoak eta nahi nahuen nina aurten berriz bader itxasan eguraldi bat normalagoa eta disfrutau alizeteko, baina ez da baita apunta ginen eta ez da baita organizazioak azkenien atzera gota zaben eta esan baina guko igual bio jagoan eta nahuen pentsat rekorri duan nire kau. Berentzat ikasko arantzak endu zeben, ez da? Bai, ez da berdina, itxia Norbere kontura... Eventua edo norbere kontura rekorrigoa, baina bueno. Ziklismo denboralditza bukatu da, munduko txapelketekin eta gola, eta jala izarraziko dira urrengo urteko zikloturista egutegixak eta izenen muntiak, eta urrengo urtiari begira be eukiko dituzu, ez da hor fijo batzuk, ingo dituzunak bai ala bai. Bai, adibidez, quebranta beti ditzen dut. Urtero ditzen dut. Seguramente horrengoko urtean ingotela. Diokan beste ezatelan pentsauen, eta lagosdeko badon bai asko guztara jako eta beti jaten nire. Bestiak ja igual horren, atzutan bai, eta duan, Bueno, rompepiernas bai rompepiernas bai asko guztara. Horreik, eta gero ja uda eta gerokuak horrekin ez dut pentsago, baina seguramente marmotitzen bada da ingo gula. Nik uste dut. Behin eta berriz horrekin duzu pluralian, zure arrebian izan aipatu dugu Irati, zure bide lagun da, batzutan bizikletan eta beste batzutan laguntzaile eta animatzaile. Bai, normalien bisok egiten dugu, baina bai, hori onartu dut bera ez basan etortzen nirekin horren beste eventotara edo horren beste legutara nik ez nagoen ingo erdixau ez. Ni bakarrik familiar baniten eta askoz beho gugorragoa dut izan, bera etortzia ja da askoz beho errexagoa. Laguntzaile hona da. Bai, handera gero ez berak beba itxen dau. Orduen, normalen gehiago berak beba itxia eta ez etortzia bakarrik niri laguntzen edo niri guztak bat berak beba itxia. Eta erronka marabilloso honen inguruan amak etxekuak zeten daue. Ondo aiau etxera eta kontu zibili? Aita egiten da biziketan,
gu aita baitxek hasi ginen, bueno, batez bendi, eta arrebioan nire baitxek. Ni aita baitxek hasi ginen, aita beti da nik ibilia biziketan. Eta hori nolan horako martxak eta asko zitu nino, baina bizita nahi biziketan guztan jako eta... Orduan, sufritzen dagoena ama da? Bueno, sufritu nik guztan ez ez. Nik dut asko ez dela konturatzen. Ez da... Bera pentsan dago, biziketan egiten dela eta... Berai... Esaten da zute, diotela guaita luzia eta jazta.